Y para lagunok hemen nago bueltan berriz Hearts of Iron irurekin, Frantziarekin, gure laugarren saioa da. Atxo pizkat egon nintzen solasten, ikusten duzuenez, bueno, urte bat eraman dut aurrera, bale, jokoa pitinka. Ikusten duzuenez hortik aurkitu dituen topak ona bidari ditut, hau indartu egin dut, ikusten duzuenez, nahikotxo. Post eta bost. Gero hau ere gogortu nahi dut zakizzer gertatzen zaidan produzitzeko. Infanteria bakarra, bale. Infanteria bakarra ben joango dana. Paran izango dugu lau bost eta hemen lau tanke. Gero hemendik jipoitxoko, Alemaniarrei. Baina, bueno, pitinka aurrera egin behar dugu. Astiro gainera, bale, Frantziaz da superpotentzia bat. Nazionistak irazi zuten, bale. Italia mendik. Zuko zer dugu. Dugu bombardero guztiak batuta. Eratuko dute hortik. Zer gehiago daukadan. Ez dirudien ez, baina bada espada. Nordaki non aurki dezakezun Topa batzuk. Vamos. Bai, listo. Badakit hemen topak dituala eta baina hemengoek hemen utxiko ditut olan italiaren kontlazte ingarenean. Suposatzen duztut gero horrelago italiaren kontla ingo dugula. Hemen Etiopia eta Somalia fasteatu aldizkiogu. Beraz, primeran. Hori alde horretatik. Ordun hemen pizkat teknologia zelan doien. Post aurrera doa. Ea lortzen dugun ere bomba atomikoa. Hori ondo gongo ditzateko bomba atomikoa eta venga. Venga, ondo. Produzioa zelan doie. Piskat gehiago, piskat gutxiago. Bueno, momentuz ordoa. Bai, ordoa, pizkanaka. Gero, a ber, zelan pizkatei. Ez dago oraintxe bertan ez dago asko zereginik guda ziarte, bale? Gudago eta meretzian hasiko da. Baina, bueno, pizkat ikus dezazuen ere, bestela bat batean horre eta meretzian eta ez dakit. Zait hor gauza obere nahi duditzen hor bat batean bi urte salto egitea orain baielako. Orduan nire ustetan pizkat nesetan ikero nire partetik igual zehozer jolastu aurrera eramateko pizkanaka gutxienez zehozer ikus dezazuen. Ez gero estopatzeko dena hor guztia bat batean hor dena aldatuta eta bar nuclear results, bale, nuclear results joder, hainbat espera ditugu gure en fin ea lortzen dugun ere hau malintinerak ditugun erako hau nahiko ondotoliko zego eta amphibious ekipamentua, vamos. Ez dakit zagatik da neu negatiboa, bale, influenziatzen ari naiz estatu baten bateri ez du goratzen, bale, bai egia da bai, goratzen dut, aiei ia tortzen diren gure aldera eta gero lan gainera mendik Dinamarkarekin bat jipoitu aldute mendik Alemania eta gainera Poloniari asko lagunduko liokete. Bai, goratzen dut zoratik egin duen. Taktika ona. Taktika nahiko ona. A ber. Pizka eta horrela duan. Hau batzen dugu. November 9. Pizkat gora. Produktivitatea ez da bat ere ona Frantzian ikusten duzuen eza jama.
gazekin, Coca-Cola edan dut, daten dago, hemen daukat, eta orain gazekin, en fin. Ikusten ari naiz ere asko gustatzen ari zaizuela jokoa, bale? Eta bueno, hortik esan dut ez dutela oso ondo, batzuk ez dutela oso ondo lertu nola eta zertaz doan, bale? Saiatuko naiz berriz azaltzen, bale? Igual ez naiz oso ona gauzak azaltzeko, baina bueno, saiatuko naiz berriz. Eta gauza da, a ber, jokonek, bale? Bigarren munduko gudako estatu baten, bale? Hauta dezakezu, bale? Estatu bat, munduko estatu bat, bale? Eta bigarren munduko gudan parte hartu. Honek egartzen du historia, alda dezakezula, ego mantendu, adibidez, osea, igual, azten zara Alemaniarekin jolasten eta matxakatzen duzu Britaniarrak eta bar, eta irabazten duzu bigarren munduko guda eta Europa zurea da. Gerta daiteke. Zergatik ez. Ondo pentsatuta, gerta daiteke. Guztia gerta daiteke joko honetan, guztitaz. Errepublika erabaztea ere, nik jolastu dut eta Errepublika erabazi du. Hori izin egiten dizuet, esan nik ikusi dut. Republika, nik orain nago gehiago esateko nago orain Espainiarekin solasten, eta Espainiarekin nago solasten hori bertan, eta Errepublika naiz, bale? Errepublikarekin azten zalerako, eta erabazi dut nazionalistei, erabazi diet. Historia aldatu dut ja hor, puntu horretan, nun Errepublika nazionalistei erazten diena, historia aldatzen da, bale? Osea, historia aldatzeko posibilitatea ematen dizu. Eta nire ustez hor asko irabazten duen ez eta igual hortik baliteke faioren bat izatea igual oran gudetan eta bar, guda garaietan bale, guda garaietan nire ustetan tropak produzitzeko abiadura nagusiago izan beharko ditzateke, baina, bueno, haiek dakite nola edo zergatik egiten duten nolan. Beraz, nik txiton. Baina, bueno, orduan blindatuak, martzaren, eta, klaro, hau dago. Honen gauza da, gehiagi behar dugula, eta, klaro, gure izea nahiko basua da. Produzitzeko hain hori, baina, bueno, ea teknologiekin eta bat bizkat aurrera egiten dugun. Erditik doa, bueno, gutxi gora bera, ez da asko, bale, ez dizu asko ematen, baina, jodez, ozer bada, eta nahiz eta gutxi izan, nahiz esan maituko duela, Juli hogetat eta Julai, amabi, bale, eta amabi gano, eta batean. Ogota meritzeko da, bale, ondo, primeran. Zen digu da, zigabe gongo da, bai, primeran, ondo. Hori gustatzen zaitu, lan gutxi gora bera, laro eta batean edo jarriko gada izeaz. Eta hori ja gutxenez nabaritu egiten da, benetan. Ikusten duzuen ez Alemania ortua pizkatak hemen marginon inguruan, zapa jartzen, bale? Hauen aliatok ezingo bagin ikusiko duken nola hemen ere pizkanak lerroa jartzen ari dugu, bale? Bere plana delako hori zera printzipioz historia jarraituko duenez, gertatuko dena izango da, bale? Historikoki Holanda konkistatu, Ergike konkistatu, eta mendik Margino atzetik atakatu eta Margino lehertu. Hori zen gertatu zena benetan historian, Holanda eta Belgika konkistatu zituen da, eta Margino flankeatu. Ez zuten uste, hemen dago adibidez, ikusten duzu ez, aquí dago la mendik Bastonia, adibidez, zuten uste, hemengo ingurutik Bastonia eta hemengo ingurutik kapasa izango zirela flankeatzeko. Horregatik lehenengo mundu gudan Margino izan zen
kriston defentsa lerro oso ona. Eta bigarren munduko guda hasi zenean, frantsesek pentsatu zuten gauza bebera, joder, ez ziren izan kapaz, lehenengo mundu gudan, marginu, flankeatu, bale? Marginu flankeatu, eta orain bigarren munduko gudan, are gutxiago, eta orduan, klaro, orduan, zonalde hau ezegoen iaia babestuta. Men pizkat atentzioa jarri zuten, eta ez orduan gertatu zena zen batean, ikusi zutenean, Hitlerrek margino flankatu zuela, geratu ziren flipatuta, eta klaro, behin margino josi izela, baina Pariseraino heltzea izan zen paseotxo bat Hitlerren txat, eta pentsat, behin margino galduta, frantsesek ezin izan zuten ez ere egin. Eta hau da, zuentzako kultura. Bigarren munduko gudako kultura. Era berean, orain gaur egun koeteak bidaltzea eta bar ilargira, Alemaniarren, garai honetako Alemaniarren zientifikoei eskertu behar diegu, zeren eta V1 eta V2 misilen gatik etorri ziren gero ilargira joateko koeteak eta guzti hori, bale? V1 eta V2 izan ziren lurrako misilak, bale? Eta izan ziren Alemaniarrak sortu zituztenak. V1 motakoak izan ziren lehenengoak argi eta garbi, eta tripulatuak ziren, gainera, kontuz, tripulatuak. Eta V2ak ja ez ziren tripulatu gabeak ziren, eta gero, Amerikarrak heldu zirena eta ziren informazioa, misiloien informazioa lortzen eta ikusten, hainbat zientifikoen gatik eta bar, jasotzen joan izan ziren, joan zirelako, ikusi zuten nola, joan ziren gauzak hor, nola posilia zen gauzak hainbat gauza egitea eta bar, eta orduan, hortik, bizkanaka, joan zen ateratzen, ilargira eta joateko koeteak. Eta holan da, irratia mikroinak adibidez ere, zurazki gehino jakingo duzu, baina ere, bigarren munduko gudako asmakizuna izan zen. Britania hondian, zegoen gizon bat, lan egiten zuen radaretan, eta egun bat eraman zuen gustatzen zitzaion txokolatea, eta behin, egun baten, maiketako gisa, eraman zuen, txokolate tableta bat, eta atera zuenean bere poltsikotik, eta zabaldu zuenean, ikusi zuen, txokolate tableta hori deseginda zegoela. Adibidez, alakoengatik, eta tipua pentsatu zen, eta nola zergatik hau gertatu egin da, eta konturatu zen izan zera, hori radarrak, radarrak egiten dituztena dira, inak bidali, eta hegazkinetan rebotatu egiten dute eta itzultzen egiten dira, eta orduan horregatik badakite zenbat distantziara dauden hegazkin gaiztoan hegazkinak eta bar. Eta, klaro, konturatu zen letxez, jode, nola da posible, beraz, eta hortik atera zen mikroinak hori da, pentsatzen baduzue, konturatzen bazarete, asmakizun gehienak, gerretatik etorri ziren. Beste bat, adibidez, gerretatik etorri zirenak, eta igual kuriosoak irudituko zaizkizuena, nesken zela tanpoiak eta movida guzti horiek ere bigarren mundu gudan asmatu ziren. Nola galdetuko duzu, behitu, bigarren munduko gudan, mutil guztiak, zin zuten fabriketan lan egin, frenteetan zeudelako. Orduan, neskak joan ziren fabriketara lan egitera, gauzak produzitzera, armak, tankeak, eta abar. Eta hori Holanda. Eta hori Holanda gertatu zen. Orduan, zer gertatzen zen, neskek hilerokoa daukatela, eta hilerokoa daukatena etortzen zaienean, odola etortzen zaie, eta abar. Orduan, behin, neska bati, goetu zitzaion, algodoi, kotoi zatitxo bat hartzea, eta hor babesteko, pizkat, bere parteetan eta bar, hori guztut sobran horretzen duzuena, babesteko eta bar, hor jarri zuen, eta hortik hasi zen industria guzti hori.
hortik hasi zen, ezer gehiago, osea, hortik dator tampoien eta gauza guzti hoien movida hori. Kontatzen zaretenez, osea, asmakizun gehienak bigarren munduko udakoak dira. Beta gustatzen zait, hau ematen dio Puzzle Leader, tanketan eta bar izango do plus bat, eta gero gainera supply consumption -25. Eta gainera laugarren nibeleko bere eskila laugarrenekoa da, beraz, hau kriston hemen erabiltzeko kriston generala da. Hau, jarraitu behar du hegoaldean, non zaude, Alemania artialtea, Alemania hegoaldea da, hau. Vale, primera, hau hemen, eta deko hemen, gure lehenengo blindatuen tropak, vale, tanken tropak, hiru tanke, eta airearen kontlako tropak, bada espada, nordaki, eta generale, hau, just the goal, behitu, primera Panzer Leader, eta, offensive doctrine, hori asko gustatu zait, primeran. Holan gero kombinatzerakoan, plus bat izango du, vale? Eta hori ondo etorriko zaigu. Benetan, gero hori primeran etorriko zaigula. Segundo sartzen den Coca-Cola eman dizuedan txapadaren ostean. Me cago en la leche. Sartu dizuedan txapada asmakuntzekin, bale? Itxelakoa izan da, baina benetan esaten dizudala, osea, pentsatzen baduzue, osea, gerra baten da gehien momentu, osea, gehien investigatzen den momentuan, argita garbi beharragatik buruak edo zientifikaliak azten dira hor bueltak gauzei, eta orduan gauzak investigatzen azten dira. Baitu, Austria anexionatu du bertan Alemania. Bai, hombre. Ja, pizkanaka guda badatore. Gero bertan anexionatu du Austria, gero Txekoslovakiaren zati bat anexionatuko du. Eta gero pizkanaka Polonialen mugetan prestatzen joango da Polonia konkistatzeko. Eta guda, horrek esan nahi du, guda badatorrela. Datorrela guda... En fin. Eta, bueno, nik uste dut hemen utxeko duela gutxi gora bera gorko saio, 20 minutu dira gora bera. Nahi baduzue hau maitu ostean beste estatu batekin jolastea, mesedez, deskripzioan esan, utzi... Jolastu mesedez ez dakit, estatu batuekin, esate baterako. Bai, jolastu ezakiten bestatu batuekin. Errusiarekin jolastuko dut, eskatzen didazuen estatuarekin. Osa, niri benetan, zuek eskatu, jolastu ez dakizeinekin. Eta jolastuko dut. Gustatzen bazaizue jokoa, benetan gustatzen bazaizuela, nik benetan esaten dizudala erostea, bale, Steamen 10 euro dira, Steamen, bale, baina nik benetan asko gomendatzen dizuen, nik kriston biziada. Australia President Guard, no super settlement that Australia has our military alliance. Bale. Kaltuan, zer horretat dena? Hemen. Osa, norekin gaude gudan? Aldatuko dugu hemen, protxatuko dugu hau. Hau emango digu probabilitate handiagoa. Amantu zorotxeko dugu. Baina non gertatu dauku da? Beren kontra gaude gudan? Tio, ez nahiz enteratu. Txina ez, izango litzateke
At war with Japan. Mantsuko, bai, justo. Japonen kontra gaude gudan, koloniagatik. Justo hemen gaude gudan, bale? Mantsuria, osea, Japon. Japon izan zen oso garai expansionista honetan, bale? Eta ikusten duzuan ez, nahiko matxakatzen ari dute. Ez du ezin dugu hemen ezin dugu zer egin, bale? Ez dugu babesik galduko dugu dena. Zatile konboi behitu. Hau ez nekien. Bueno, bat horri basari helenik eta behin... Horrarte. Hauek hilda daude, benetan hauek hilda daudela. Hala, ben kontra gaude guda, bale? Osea, hauek matxatuko digute, bale? Hau da, behitu, guda hau da, gertatzen zaidan lehenengo aldia, benetan. Benetan guda hau dela gertatzen zaidan lehenengo aldia, eta ez dugu indarrik hemen defendatzeko orain txartan Japonen kontra, Japon matxakatuko gaitu, betu nola konkistatu den Txina osoa eta hau eskatuko digu, eta, osea, eskatzen duen bezain pronto emango diot, ez ditut hemen tropak bialiko zertarako, osea, zait interesatzen Japonen kontrako guda, baina, bueno, balio zait orain bertan produktibitatea gora egiteko, bale, ikusi duzuen zera horrekin, ea gora egiten duen, ez du egiten gorla, segatik ez du egiten gora, ez dut tartak mobilizat lehen ustut baietz ondo bale, zaharrerak da uneko 50 gutxiago, baina hau uneko 50 gorra egiten digu, eta hau guri oraintxe bertan ondo datorkigu. Zergatik, besterik gabe, orain hasiko garako produzitzen, ikusiko duzuenez, kristonekoa. Gure produktitatea kriston goraka joko du, eta hori ondo etorriko gauzaigu. Erabaten, madre mia, erabaten, oraintxe bertan gertatzen ari zaiguna, suerte ditzela izaten ari da, oza, ez nuen hau espero, ezertarako, oza, oraintxe bertan, produzituko dut guzti hau, aldi berean, horrek nire ustetan esan nahi du, produzitu ahal izango dudala, blindatu batzuk gehiago, eta anti-aircraft, vale, eta online hauek presentatuko duguna, eta online aprobetxatu behar dut, tiroi hau izan daitekelako markatuko duena irabaztea edo galtzea gero Alemaniaren kontra. Ia esateko, joder, hau niri erabaten edo bestean ondo etorriko zait. Eta ja despistatu naiz, bale, agurtzen dengoen hori badakit, agurtzen dengoela, baina ja despistatu naiz guda honekin, bale, Japon, eske behitu non dagoen Japon, osea, Japon matxatuko, you have troops. Men mantenduko gara sekundarte etorri hau etxasontziak, bale, hau hemendik aterako ditut ona libeiz, hor ezke hemen ere daude britanikoak eta ezke ez dakit hauek eraman edo ez eraman hemen britanikoak egon da igual ez dakit. Bueno, ikusten duzuenez, hau ondo etorri zaigu, bale, hemen produktitatea kriston goraka ematen digu, eta ikusten duzuenez, guzti hau, bale, osea, onarte, gaude onarte, topera produzitzen, osea, hau benetan izan dela, erabatean izan da, sorte itzela, ez nuen hau espero, benetan ez nuela hau espero, orain, eta mazortzi osoan, onarte, osea, hau ere, egongo sartuko litzateke, eta hau euneko unera egongo balitzateke, hau ere sartuko litzateke, osea, harinago egingo genuke, osea, onarte, eta mazortzian, osea, hau erabaten esan da, ondo etorri zaigu, frente honetarako.
Australia, vale, A2etan Nederland, vale. Epa, diplomasi, pof. Aggression Pact, posible, bueno, en fin. Zelandoa, Suitzaren, zer igual igo behar dute txibarro hau. Baina, bueno, hemen utxiko dut bestera zisten nahi zen jarraitzen eta hilatuko dut, orduan. Nahi baduzu beste estatu batekin solastean komentatu esan eta bueno, eta aldudanean solastuko nahiz beste estatu batekin. Vamos, hau amaitu bezain pronto, besterik gabe. Beraz, espero duzuen guztok izatea, guztok esan baduzue badekizue, eta besterik gabe. Urrengora dute lagunok, aio!